gaueko 12 izateko 26 minutu falta diren honetan, Atletikek eta Betisek eSports ligan jokatu duten hirugarren jardunaldiko norgehiagokaren inguruko analisia egingo dugu. Atletikek 4-2 irabazi dio Betisi, eta honen bestez, une honetan sailkapeneko 5. tokian jarri da hirugarren jardunaldi honetan. Betis berriz 9. tokian geratu da. Atletik 6 punturekin, Betis bitartean 4 punturekin. Hamaikakoak errepasatuko ditugu lehenik eta behin. Atletikek 2 aldaketa egin ditu. Unai Simon izan da ATPan, gaurkoan Inigo Lekue, min hartuta dagoen Oscar de Marcosen ordez, eskuinegaletik, ezkerregaletik Imanol izan da, atzealdearen erdialdean Bibian eta Paredes, Euskarri bikoitza osatu dute Mikel Besgak eta Inigo Ruiz de Galarretak, erdipuntan izan da gaurkoan lehengoan kalera bota zuten Sanzeten ordez Iker Muniain, hegaletan izan dira eskuinaldetik Iñaki Williams eta ezkerraldetik Niko, eta goian Gorka Guruzeta izan da. Betisek berriz aldaketa bakarra egin du. Rui Silva izan da ATPan, lauko lerroan eskuinegaletik Sabali, ezkerregaletik Abner, erdialdean Luis Felipe eta Petzela, Euskarri bikoitza Marrokak eta Gidok osatu dute, erdipuntan Isko izan da, ezkerraldetik Aioze, eskuinaldetik Aitor Ruibal eta goian gaurkoan Borja Iglesiasen ordez William Josek jokatu du. Norgehiagoka gaizki hasi da Atletikentzat eta oso ongi Betisentzat. Izan ere, 2. minuturako William Josek Betis aurreratu du. Atletikeko jokalariak oraindik ere aste nagusiko festetan pentsatzen izango ziren une horretan, eta lehenengo gola William Josek sartu du. 2. minutuan, esan bezala, oso intentsitate falta handia erakutsi du Atletikeko atzealdeak, eta Aiozek oso erraz eraman du baloia, eta suerte apur batekin William Joseri iritsi zaio, eta honek ezkerrez Unai Simon gainditu du. Gero Atletik ez da esnatu oraindik ere, jokoan oraindik ere etzen sartu Bilboko taldea, eta 10. minutuan Aranon Guido Rodríguezek sekulako joko aldaketa, orientazio aldaketa egin duen, ikeragarria izan da. Guido Rodríguezek Ruibali egin dion pasea, eta ikeragarria izan da baita ere Atletikeko atzealdeak hor izan duen zuloa. Azkenean Imanol etzen bertan, ez Niko, ez Inortxo ere etzen bertan defenditzeko, eta sekulako baloia ipini dio Aitor Ruibali. Iskok ikusi du abagunea etortzitekeela, eta esan dio Ruibali itxaron. Ruibalek kasu egin dio Iskori, Isko arean sartu da, eta Atletikeko jokalariek atzera joaterik izan ez duten horretan Iskori atzerakako pase egin dio, eta Malagarrak maisuki egin du gola. Iskoren inguruan esan behar da badirudiela itzuli dela bere, ez da noski bere mailarik gorenera berriro ere itzuliko, baina bai maila oso onera itzuli dela zalantzari gabe Isko, eta gaurkoan hori erakutsi du Malagarrak, bai lehen golean nola parte hartu duen ikusita, eta baita 2. golean ere, gero pixkanaka jaisten joan da. 13. minutuan Atletikek sekulako aukera izan du, hor jada Betisen 2. gol horrek noski Manuel Pellegriniren taldea askoz ere lasaiago jokatzera eraman du norgehiagokaren fase horretan. Hor noski 2 goleko errenta zuen, errenta handia zen, gainera gehiago izaten ari zen, eta pixka bat jokoa Atletik utzi dio, baina 13. minutuan jada Dani Bibianek lehenengo aukera izan du, izan ere nahiko behartuta egin duen erremate bat, goitikan efektuarekin beheraka joan da, eta langa jo du, eta hor izan da zalantzari gabe Atletiken lehenengo abisua. Gero 17. minutuan jokoz kanpo oso garbi baten ondorioz Iñaki Williamsi gola kendu dio epaileak, eta 27. minutuan iritsi da norgehiagokako lehen polemika. Lehenik eta behin Iñaki Williamsek sekulako pasea sartu dio Niko anaiari, baina ikusi behar da horrean Niko Williams jokoz kanpo dagoen edo ez. Nire uste apalean
jokoz kanpo dago. Une horretan Nico Williams, jokoz kanpo dago. Eta gero, penaltia ere oso zalantzagarria iruditu zait hor Rui Silva lurrera jaurti da, eta nik uste Nico Williamsek kontaktu txikiena sumatu duenean lurrera bota dela, eta hor epaiak penaltia adierazi du, eta 27. minutuan Mikel Vesgak maisuki gainditu du Rui Silva, oso ongi engainatu du Rui Silva ezkerraldera, Vesgak eskuinaldera, eta gol oso ona zalantzari gabe, eta 35. minutuan hor Atletikek jada bere gain hartu du norgehiagokaren pisua, jada Atletiken betiko intentsitate hori ez, Atletiken hain ezaugarri garrantzitsua den intentsitate hori erakusten hasi dira bilbotarrak, eta 35. minutuan Iker Muniainek zutoinera bidali du areaz kanpotik jaurtik eta bat, eta hor pixkanaka Betisekoak ere izutzen joan dira, San Mames bero zegoen, eta 43. minutuan Guido Rodríguezek nabarmen zapaldu du beste behin ere Nico Williams, aipagarria zalantzari gabe Williams gazteenaren anaia, bi penaltiak bere jokaldi batzuen ondorioz izan dira, horrez gain sekulako burua ustea sortu dizkio Betisi, eta oso garrantzitsua, lehengoan gola egin zuen gainera, bi Williamsak izan ziren golegileak, lehengoan Nikok ere gola egin zuen, eta zeinen garrantzitsua den Atletikentzat, Niko ongi egotea, Nikok maila ematea, eta Nikok taldean hainbesteko diferentziak markatzea. Eta hor 43. minutuan berriz ere penaltia, gainera txartela atera dio Guidori, eta Vesgak binakoa egin du. Eta 8 minutu luzatu ditu hor Cesar Sotogradok, eta hor ja Betis nahiko itzalita zegoen. Hor norgehiago kaia da, erabat aldatu da, Atletik gora eta Betis bera, baina maldan behera amildu egin dira, amildegian Betiseko jokalariak, eta Guruzetak 3-2 egin du hor jokaldi oso on baten ostean ez, hor Betisek sekulako arazoak izan ditu atzealdean baloia urruntzerako garaian, eta hor bikain berreskuratu dinaki Williamsek, eta Gorka Guruzeta aurrelari petoenaren antzera, bera den bezala aurrelari petoa gola egin du, eta 3-2 egin du Atletikek hor San Mamesen sekulako festa egon da, baina oraindik ere bigarren zati osoa falta zen, hala eta guztiz ere 57. minutuan hasi da Manuel Pellegrini aldaketak egiten, Rodri atera du Aitor Ruibalen ordez, Aitor Ruibal esan dugu lehenengo zatian garrantzitsua izan da batez ere bigarren gol horretan, gero ordea ez du bat ere diferentziari markatu, Aitor Ruibal ere ez da Betisen diferentzia markatzeko jokalaria, horretarako ditu Aioze, eta ateratzen duenean Luis Enrique, naiz eta gaur ezin izan duen Brasildarrarekin kontatu Manuel Pellegrinik, Rodri atera du, Rodri saiatu da bere abrukeritxoak egiten, baina ez du lortu. 58. minutuan Abner kendu du eta Miranda sartu, Miranda erasokorrago, freskoago zegoen, Abnerren bigarren zatiaren hasiera gainera oso kaskarra izan da, ez zuen pase bat ongi ematen, urduri ikusten zitzaion Brasildarrari, eta erabaki ona hartu du alde horretatik Manuel Pellegrinik. Gero Pol atera du Guido Rodríguezen ordez, Guido Rodríguezek esan bezala lehenengo zatian oso pase ona eman du, eta hor pixka bat jokalarien freskotasuna ez bilatu du, hau da, ez du itxutu nahi izan Manuel Pellegrinik erasoko aldaketak egiten, eta ulergarria izan da, azkenean oreka bat nahi zuen zelai erdian, eta gero erasora joan noski, eta gainera zelai erdiko jokalari horiek eta Mirandaren erasokortasunak emango zion ez, sakontasun hori, hala eta guztiz ere bigarren zatian oso aipagarria, alde batetik Atletikek sartu den intentsitatea, eta bestetik Atletikeko atzealdeak eman duen maila. Lehenengo zatian kostatu zaie sartzea, esan bezala lehenengo bigolak atzealdearen akats nahiko nabarmenak izan dira, baina bigarren zatian oso ongi egon dira, bai Imanol, bai Lekue, bai Paredes, bai Bibian, oso ongi egon dira, denak horrez gain Vesgak atzealdean lagundu duenean, Niko eta Iñaki ere dezente jaitsi dira, eta gainera horrez gain Isko ere asko atzeratu dute, eta hori oso garrantzitsua izan da, lehenengo zatian Isko sekulako arriskua sortzen ari baitzen. Eta gero hasi dira Atletiken aldaketa, Juri atera da Imanolen ordez, Imanolen partida behetik gora joan dela esango dugu Imanol,
Gero Unai Gomez atera Muniainen ordez, Muni beti bezala ez, baloi geldietan oso ongi, gero joko antolatzerako garaian ere, zutoinera jaurti du, eta Unai Gomezek, gero aipatuko dugu Unai Gomezek egin duena, baina gero Guruzeta Berengerren ordez, Iñaki Williams ipini du puntan, Guruzeta oso sokol garrantzitsua egin du, egon behartzen lekuan egon da, hasieran behar bada kostatu zaio ez pixka bat lekua hartzea edo, baina gero denak bezala behetik gora joan da, eta partida ona atera du. Gero Roka kendu Guardadoren ordez eta William Jose Borja Iglesiasen ordez, Guardado jokalari erasokorragoa, Marrokak sendotasun hori galdu egin du partidaren puntu batean jada zelai erdikoa, eta Borja Iglesias atera du William Joseren ordez, William Jose lehen golegilea, hortikan aurrera ez du ezertxo ere egiterik izan, esan bezala Betis erabat Atletikek jokozkanpo utzi duelako. Gero Nico Williams atera da, esan dugu Villalibreren ordez, eta 84. minutuan jada Betis erasora desesperatuki joan denean, Unai Gomezek egin du gola Atletiken kontraeraso batean, jokaldi ona, Williamsen jaurtiketa, eta aldaratzean Unai Gomez hortxe zen, ez da aurrelaria, erdipuntako jokalaria da, baina aurrelari petoenaren antzera hortxe zegoen Unai Gomez, eta 4-2 eta jada partida baieztatu duena egin du. Esan bezala, Atletikek partida oso ona egin du, 40 lehenengo goletikan aurrera erabat nagusi izan da, Betis erabat jokozkan utzi du, Betis erabat amildu da, jokalariak behetik gora joan dira, eta hori izan da Atletiken konturik positiboena gaurko honetan. Atletikek 3, Betisek 2, hauxe izan da. Atletikek 4, Betisek 2, berriz nazu naiz, barkatu, hauxe izan da. Gaurko esan behar genuen guztia, urrengo bideoan ikusiko gara, bitartean ongi izan agur.